Kaixo, arratsaldeon guztioi, eta ongitorri gaur hemen zaudeten danoi, eta baita streaming bidez jarraitzen aizaten guztioi. Eskertzekoa da, ikasturte ezoiko edo arraro hontan, presentzialki, elkarren aurrez aurre edo elkarren ondoan hemen elkartzea, bai, esango dugu, ezoiko ikasturtea, ezoiko urtea arraroa edo berezia izan da. Berez, 2021 hau ere ezoikoa eta berezia izatekoa zen EH Bildurentzat 10 urte bete ditugu, eta gainera, bigarren kongresua egin dugu. Baina gero, pandemia etorri da, eta pandemiak are bereziago egin du 2021 hau, ez? Herri batzarrak online egin ditugu. Ponentziak aurkeztu, eztabaidatu eta emendakinak egin pantailaren bidez egin ditugu. Bozkatu dugu virtualki, etengabe emailez jasotzen genuen gogorarazpen horien ondoren. Baina egin dugu, eta aizue, esan eguet, ez dakeu meritu makala, egin deulako. Egoerak zailtasunak zailtasun, hemen gaudelako 2021ko ekainaren 17an, urte erdi honetan pasautako oztopo guztiek gaindituta, erakutsiz danai gai gehala edozein zailtasunei aurre egiteko, eta gaina egiten degula indarrez eta ilusioz. Horregatik, hemendik eskerrak eta aitortza osoa urte hontan eta ikasturte hontan lana egin duzuen guztioi. Zui danai esker lortu dugu momentu honetara iristea, indartuta iristea, eta esan edan bezala 2021ko ekainaren 17 honetan 10 urte hauetako ibilbidea aztertu eta ospatu dugu, eta datozen urteetako erronkak eta estrategiak eguneratu eta finkatuta ditugu. Beraz, zuei esker da guzti hori, eta gure aitortza eta eskertza orain arte egin duzuen lan guztiagatik eta egingo duzuenagatik ere bai. Gaurko ekitaldia... Eta gaurko ekitaldi hau, Gipuzkoako zuzendaritza berria aurkezteko da. Talde prestatua da. Gaztea esan didate. Orokorrean gaztea da. Gazteak ez diren batzuk ere badauden arren. Horretziko dugu, gero ikusiko dituzue. Baina, eskarmentudunak denak. Denak ere dira, azkeneko urteetan, EH Bildun, esparru ezberdinetan, lan egin dutenak eta lan egiten ari direnak. Eta hemendik aurrerako erronka hori aurre egiteko orain, elkar hartu eta taldean zuzendaritza berria osatuko dutenak. Baina, aurkezpen hori egin aurretik, ikusi ezagun bideo bat, azkeneko 2 urte hauetan pasatu bizitu dugun eta guztiaren laburpena egingo duen bideo bat.
10 urte barru, non ikusi nahiko zenuke EH Bildu edo zer irudikatu nahiko zenuke? Nik uste EH Bildu alderdi hegemoniko bat izango ala bendik 10 urtera, ez daukat inongo zalantzarik, Gipuzkoan bai behintzat. Bueno, bideo horren azkeneko segundutan entzun dugu, esanez, hemendik 10 urtera EH Bildu indar hegemonikoa izango dela, hola irudikatzen duela, eta batez ere Gipuzkoan. Eta hori hala lortuko bada edo izango bada, berak ereindako haziaren ondorio ere izango da behintzat. Gutako gehienok 2016an ezagutu genuen, irudi argazkietan, bideoetan, EH Bilduk Eudelea sartzeko erabaki hartu zuenean, eta telebistan ikusi genuen Orexako alkatea. Eta ordutik, lortu du, gutako askok, Orexa eta Orexako ostatua ere gure munduko mapan kokatzea. Eta beti izan du, eta entzun izaten diogu behintzat, bide guztiak Orexatik hasten direla, eta ez daukagu zalantzarik, orain egiten ari garen bide hau eta aurrera di joan hori, iritsiko dan hau, Orexan hasita dagoela behintzat. Justu, etorkizunerako begirada estrategikoa beti buruan izan da ere, eguneroko erronkei aurre egiteko balioa eta indarra izan duelako eta bere taldea zainduz eta behar bezala lan eginez egin duelako. Igo da hila holtzara, Eneko Maioz. Nahiko zaila jarri jazueia, gehiago ez jarri mesez. Bueno, eskerrik asko. Ez da errexo hau egitenak entzundak bain buelta matea, baina saiatuko naiz. Enaiz ni oso zalea gauzak idazteko, batzuk ezautzen hau pixkat, baina gaur idatzi berra zeon, bestela gauza asko hartu ingo zitezkiten, eta ez daite aukera hau galdu nahi hortako. Bueno, eskerrik asko, ja horri guztit desordenatu zaizkite, barkatu, cosas del directo, gizue. Jesus. Bai. Esaten nun, ez da erretxa horako baten diskurso bat egitea, bereziki hainbeste gauz esan nahi dienean, eta denbora gutxi dagoenean, edo behintzat izan beharko lukenean. Orduan, uste hori badala aukera hau eukitzea, agur esateko, gero arte esateko, agur esateko gehiegi balda, baina behintzat gero arte esateko, eskerrak emateko bide honetan bide lagun izan zaten guztiei, eta nola ez, lehenik eta behin nekanerek gidatzen duen talde guztiari, nere taldeari, hori ere bazeatelako, lehenik eta behin aukera hau emategatik, ez da erretxa, etxe honetan aldaketak beti ez dira nahi bezain txukunak eta nahi bezain ordenatuak izaten, eta egia esan personalkire eskertzen da aukera hau eukitzea, eskertzen da hainbeste jende ikustea, ostegun atxalde baten olako baldikin, eskerrik asko benetan. Eskerrik asko talde guztiari, esan dut, aukera emategatik, baina bereziki lan egin dugun tarte honetan demostratu dezuten fideltasunaren gatik. Nik hori asko baloratzen dut, eta uste zerbait izan baldin bazerate talde fidela eta langile izan zeatela. Eta hori da nik behintzat, horrela ulertzen dut militantzia, talde lanean. Herrietako kide, hautetxi, alkate eta barrak, zuek ere nire ekipokoak izan zerate, zalantzarik gabe, nik ala sentitu zaituztet. Uste lortu genuela hain dela 2 urte oso perfil ezberdinetara iristea, eta gaur egungo argazkiak hori erakusten digu, eta nik uste lortu degula ekipo sensazio hori. Lortu degula konfiantza bat sortzea elkarren artean, eta nolabait konfiantza horretan
kapaz izateko, eztabaidatzeko, sesioak edukitzeko eta behar diren guztiak edukitzeko beti ere aurrera begira eta, horiek ere eskertzen ditut. Ore bat izan da niretzako, zuen guztion arduradun politiko izatea, eta orduan aukera hau ez dut galdu nahi, eskermezu hori denoi helarazteko. Deskansatengo pixkat, bestela. Hemen koapillo egiten hasia. Demostratu dugu, nik uste demostratu dugula, hau ez dela pertsona batzuen kontua bakarrik, baizik eta talde lana dela. Eta uste demostratu dugula, ez? Estik aipatzen zuen. Lehendabiziko aldiz finantzen kontseiluan egon gera, dirudunen historia horretan ez genuenak guk ezer pintatzen, horrela egon gera. Eta gauza askotan egon gera eta gauza askotan lehiatu dugu politikoki, eta uste oso ondo lehiatu dugula eta demostratu dugula gauzak bestera batera egiten dakigula. Jendartea erdigunean eukita. Denok gogoratuko dugu, ez? Dena txaketa duntzea horiek, nik behintzat txisteak oraindik gogoan dauzkat. Baina baita ere gogoan daukagu, Hernaniko Xabik adibidez, diputazioarekin eukizitun lehiak, bere zarren egoitzako langileen lan baldintzak hobetzeko. Edo dena gogoratuko dugu, ze estra eukiditun Nagore gaixoak Tapiarekin. Eta denen aurrean, tinko gure lehentasunak garbi eta demostratuz garbi daukigula zer egiten ari geran eta zertarako ari geran. Eta horrela milaka proiektu aipatu ditzaket, baina uste ez naizela gehiegi luzatuko, baina denak badakizkizue eta askotan hitz egin dugu, eta uste horiek demostratzen dutela benetan ze proiektu daukagun atzean eta ze indar daukagun. Askotan esaten dugu, hau ez dala lan bat, hau militantzia dala, hori Arnaldo hori asko gustatzen zaio esatea. Gu ez gerala langileak, militante politikoak baizik. Nik ala uste dut, eta ni hortan saiatu naiz behintzat. Uste dut bikiderekin zegoen Gipuzkoako talde bat sendotzea lortu dugula denon artean. Benetan ekipo sensazio bat egin dugula, ez bakarrik ekipo horrekin baizik gure hautetsi eta militante guztiekin, eta uste hori oso garrantzitsua dela. 2015-etik depresioan zegoen jendarte oso bat geneukan, eta horri ere buelta eman diogu. Eta nik uste gaur egun talde askoz anitzagoa gerala, askoz ekipo sendoagoa gerala, eta batez ere gure aukeretan sinisten dugun talde bat gerala. Eta nik uste dut denak hau denekatuta kurso bukaera honetan, baina denak ikusten dugu garbi, urrungo kursoaren hasiera eta 2 urte hauek ze garrantzitsuak izango diran benetako helburu hori lortzeko. Eta neurri hortan horrela ikusita eta atzera begiratuta eta azkenean 2 urte hauetako balorazio bat egiteko, uste harro egoteko moduko balorazio bat dela, baina uste asko daukagula egiteko. Base ona daukagu, baina oraindik asko daukagu egiteko, baina aldi berean ez zait okurritzen momentu egokiagorik aldaketa bat egiteko. Ondo gaude, indartsu gaude, kohesionatuta gaude, gure indarretan sinisten dugu, politika bestera batera egiten degula demostratu dugu, eta gero eta nabariagoa da, berezik udaletan egiten dezuten lan izugarri horrengatik, pandemia garaian are gehiago eta argiago geratu dena, eta uste horregatik momentu egokia dela hortarako ere. Erronka handiak dauzkago aurretik, eta erronka hauek estik esaten zuen bezala, gaztetasunaz aparte freskotasuna ere behar dutela uste dut. Askotan esan izan duet, eta hoia Arnaldo bezala zinez, bakizue, Pepe Mujikaren esaldi batek oso ondo laburbiltzen dula egoera hau. Eta nik taldekidei askotan errepikatu diet, eta gaur ez nuke aukera hori galdu nahi. Eta hala dio, los mejores dirigentes son aquellos que cuando se van dejan un conjunto de gente que los supera ampliamente. Esta lucha es colectiva y es de generaciones. Eta uste hori ere, hemen betetzen dela erabat. Esandakoa, harro noa, esan beharra dago. Helburuak beteta, talde ezin hobea utzita, kidego oso bat bere aukeretan sinistuta. Esan bezala ez dut momentu hobea horik ikusten horretarako. Aukera hau ere aprobetxatu nahiko nuke, naiz eta hemen ez dagon, etorri dan eta june indan, Gari Mujikari mezu bat emateko. Esan diot gaina, esango niola naiz eta bera ez egon.
Baita ere eskerrak emateko. Iruditzen zaitelako bide lagun oso garrantzitsua izan dela niretzat, eta babesa handia eman dit, eta benetan 2 urte hauetako erronka hori eusteko, ezinbesteko pertsona eta ezinbesteko babesa izan dalako niretzat, ez? Eta gauza hauek, banaka esatea garrantzitsua da, baina, jentearen aurrean beste balio badauka, ez? Berari esan diot, baina, ez duen aukera hori ere galdu nahi. Askotan esaten da, zuek zarete Bilduko aktiborik onena, baina ez dira hitz soilak, nik uste horrela dela, eta horrela sinisten degula denok. Denok arraun norabide berdinean egiten baldin badugu, gauza handiak lortu ditzazkegu, eta ari gera demostratzen egunetik egunera. Argi daukagulako zein den gure norabidea, baina bereziki oso garbi daukagulako bide horretan egin beharreko ekarpena. Demostratu dugu gai garela gobernatzeko eta gauzak ezberdin egiteko, herritarrak erdigunean. 2 urte dauzkagu hori berriz ere demostratzeko, eta ez bakarrik herritarrak erdigunean dauzkaten politika bakan batzuk egiteko, baizik eta epe luzerako estrategian pentsatzeko, epe luzerako proiektuak egiteko, gu ez gerarako etorri 2 urteko perspektiba batean, ez da gutxi haurik ere, eta bideoak esaten zuen, 10 urtean badakigun nun egon nahi degun, igual lehenago ere lortu dezakegu, gure esku dago. Kongresu honetan, ponentzia politikoan gauza asko esaten zitun, baino ni batekin geratzen naiz, eta maila personalera eramango dut, eta da bakoitzak egin beharreko ekarpena proiektuari. Jarraitu, zuen herrietan lanean, jarraitu, zuen herriak bizitzeko lekurik onenak izaten. Ni saiatzen naiz, eta uste dut, behintzat hori hartzuna eukitzen dugula, ez dakit lortzen ari gea, baina hori hartzuna behintzat eukitzen ari gea. Eta uste hori izugarria dela, eta horrekin geratu behar dugu. Momentu honetan aldaketa bat tokatzen da, helburuak berdina izaten jarraitzen du, pauso bat iskinera emateko momentua da, talde berri, gazte eta indartsu bati benetan daukagun erronka horri heltzeko, ez dauka zalantzarik hortarako talderik horrena dela, eta esan bezala, helburuak berdina dira, tresnak ezberdinak, orain herrigintzatik tokatuko zait, niri behintzat, udaletik ere tarte batean, baina ja bukaeran, ja aldapa bera, 3 legislatura ere asko dialako, eta uste, esan dakoa, herrigintzatik, bertako produktuen lanketan, eta zergatik ez, enpresari mundutik ere bai, zergatik ez Bilduk badaukalako bere ekarpena egiteko. Esan bezala, ponentziak zion bezala, aldundu behar dugu sektore guztietan, eta horietan ere bai, eta horretan ere, ni behintzat, saiatuko naiz, eta jarraituko dugu bide lagun izaten. Gogoan dut, 10 urte baino ez, askotan aipatu dugu ez, ni 2011an, 5. joan Orixako zerrendan, eta bidan non bugatueten. Lehenengo alkate, sorpresa, alkate, me cago, eta Gero ja, mankomunitatean, eta gero udalgintzan, urte asko, eta azken 2 urte hauek Gipuzkoako arduretan. 10 urte baino ez, esan dugu, baina 10 urte ere, maila honetako ekarpenak egiteko badira nahikotxo urte. Eta esan dugun bezala, gu militanteak era, eta ez dago arazorik aldaketa danean onartzeko, eta aldaketa hori oraindik indar gehiagorekin aurrera egiteko baldin bada, egiteko. Esan dugu, hegemonia politiko eta soziala irabazi behar dugu, bideak aipatzen zuen, ematen zuen diskursoa irakorreta zeukala bideak, baina Eta garbi daukagu nora jo nahi dugun, eta ofentsiba horretara pasatzeko momentua da. Eta hortarako, gaztetasuna, gogoa eta esperientzia, denak beharrezkoa dauzkagu, baina denak badauzkagu. Eta jenderik onena, eta horiek zuek zeate. Zuekin, lortuko degula, nik ez daukat behintzat, inungo zalantzarik. Bukatzeko, zorterik onena denei. Zorterik onena 2 urte, erabaki hor dauzkagu aurretik. Sekulako lana egin dugu, oso ondo kokatuta gaude. Jendarteak ikusi du ze politikak egiten ditugun, jendarte erdigunean jartzen dugula, beste batzuk aldiz,
bereien interesak gero eta nabariagoak geratu dira, bereien kudeak eta itxura ere gero eta eskaxagoa da. Momentu hona da, ondo gaude, sekretu bakarra dago, lana, lana eta lana. Eta zerbait egiten baldin badakigu, horixe da. Bakoitzak bere txikitasunetik lor dezala bizitzeko leku hobeago bat. Horretan ari gera, konturatzeko txikitasuna gero eta handiagoa izango dala. Sinetsita gaude posible dela eta zuek bezalako ekipoarekin, ez daukat zalantzarik, lortuko dugula. Azken hitzak, zuretzat nekane, zintzun bestela izan. Ez dezu erronka makala aurrean, animo guztiak. Badakizu, edo zertarako hor nagola, ez dira hitz soilak jakin badakizu. Badakizu ere, beti pentsatu detela, zu zinala ordezkorik onena. Eta konbentzituta nago orain ere. Eta uste dut hemen gauden guztiok ere oso garbi daukagula hori. Ekipo ez zino beha aukazu ondoan, ondo zainduko zaituzte. Lana handia ingo dute, ez daukat zalantzarik. Eta atzean dauzkasun guztiek ere, arraunean jota fuego ibiliko dira, besterik ez dakitelako egiten. Gauza bakarra eskatuko izuet, bukatzeko. Emaiozue nekane gidatutako talde honi, eta nekaneri berari, neri eman dia zuen, babes eta animo guztia. Besterik ez, animo. Eta hasieran esan bezala, Gipuzkoako mahai politiko berria aurkeztera bildu gara gaur hemen eta iritsi da unea. Beraz, nekanerekin batera, igo zaitezte oholtzara Gipuzkoako bozeramailea, Juankar Izagirre. Donostiako koordinatzailea, Maria Irigoyen. Alternatibako ordezkaria Jose Mari Carrere. EAko ordezkaria Mikel Goenaga. Sortuko ordezkaria Aritz Arzailuz. Komunikazio arduraduna Josu Iturrioz. Instituzioetako arduraduna Igone Lamarain. Udalgintzako arduraduna Aritz Perez. Eta barne antolakuntzako arduraduna Lore Agirre. Eta guztien gidari, gure Gipuzkoako arduradun politiko berria, Nekane Zinkunegi. Bere entzuteko, esateko eta egiteko gaitasun umil baino indartsu horrekin, aurrean dituen erronka guztiei tinko egiteko gogoz, indarrez eta lasaitasunetik eta pazientziatik badakiguna gure atzean dituzun bidaide guzti hauekin, dagokigun bidetik ondo gidatuko gaituzula. Eskerrik asko, Esti. Arratsaldeon eta eskerrik asko guztioi ona etorri zaretelako, eskerrak pantailaz bestalde etxetik jarraitzen ari zareten hoi ere, nola ez.
eskerritzekin hasi nahi dut, zue guztioi orokorrean eskerrak emanez, eta zuetako bakoitzari banaka emango nizkizueke, baina lizentzia hartuko dut eta zuen baimenarekin izen abizen batzuk nabarmenduko ditut eneko maiozenak. Eskerrak hiri eneko maila politikoan, nire ondoan ikasteko eman didan aukera paregabeagatik. Uste diat hiri esker denbora honetan ikasi dudala Gipuzkoari epe luzera begirako ikuspegiarekin eta ikuspegi orokor batekin, ikuspegi estrategiko batekin begiratzen, eta hiri esker banaizela gai irizpide politikoak norabide zuzenean zehazteko eta taldea egiteko ere. Eta maila pertsonalean noski, emandako babes guztiagatik ere eskerrak sekulako bultzada izan duk, eta uste diatia izelanik ez esatearen erantzuletako bat, beraz mila esker horregatik. Erakutsi didak bereziki egunerokoan inguruan dudan talde hau nola egiten den talde, nola dinamizatzen den eta ekipoan lan egitea zer den. Eukera aipatu duk, eta zuek ere badakizue Gipuzkoako egitura zerbait baldin bada talde kohesionatua eta egonkorra dela. Eta Gipuzkoako egitura diodanean enaiz, egunerokoan lanean ari garen egiturako liberatu oz bakarrikari. Zuek ere bazarete proiektu politiko kolektibo horretako partaide eta sentitzen zaretekide. Eta talde izatearen sentsazio horren meritua hain handi batean enekorena da, eta nik hitz ematen diat, horrek hala izaten jarraitzeko lana egingo dudala. Beraz, mila esker. Hore bada, egoera eta puntu honetan Gipuzkoako Bilduren arduradun politikoa izatea. Erantzukizun handia ere bai, baina denaren gainetik hore handia da. Gaur hemen gaudenok osatzen dugun indarrezko argazki honen partaide izatea sekulako horea da. Aipatzen ari gara behin eta berriz 10 urte bete dituela mugimendu politiko honek. 10 urte bete dira herri honetako indar aurrerakoi eta subiranistek bat egin zutenetik, eta asmatu zutenetik jendarte zabalari proiektu politiko alternatibo bat eskaintzen. Eta gaur da eguna, proiektu politiko hori geroz eta indartsuagoa dena eta geroz eta babes zabal handiagoa duena. Asmatu dugu eskaintza politiko alternatibo horrekin Bildu tresna bihurtzen, herritarren zerbitzurako tresna. Epe motzean dauden erronkei eta urgentziei erantzuteko eta epe luzera begirako estrategiak eskaintzeko. Eta esan bezala geroz eta babes zabalagoa dauka. Eta testuinguru honetan, une zehatz honetan, garai egokian gaude egoeraren irakurketa egiteko. Legealdi erdira iritsi gara, behin eta berriz aipatzen ari garen bezala, eta uste dut legealdi erdia garai ona dela geure buruari jarri dizkiogun helburuak zenbateraino bete ditugu neurtzeko, eta aurrera begira zenolako erronkak dauzkagun zehazteko ere. Are gehiago, balantze ariketa egitea osasuntsua da, kurtso politikoaren amaieran gaudelako. Legealdi hasiera hau, legealdi erdi hau, pandemiak, koronavirus deiturikoak eta ditxosozkoak erabat baldintzatutako legealdia izan da. Eta ez gara horregatik geldirik egon. Irakurketa egiten jakin dugu egoerarena, ongi erreakzionatu dugu eta luzera begirako perspektiban ekarpenak egiten ari gara. Eta konstatazio bat utzi dut testuinguru honek eta pandemiak baldintzatutako egoera honek. Herritarrek egon behar dutela politika publikoen erdigunean. Bildu lehen ere bazeuden eta orain areta gehiago. Korapilo batzuk ere jarri dizkigu mahai gainean, pandemiak baldintzatutako testuinguru honek. Planetaren mugak agerikoak dira. Klima larrialdia gaur egun errealitate bat da, eta horrek beharrak jartzen ditu mahai gainean. Eta askatu beharreko korapiloak dira energia, ingurumen eta digitalizazioaren trantsizioarena. Bizi dugun sistema azeleratu eta ez egonkor honen oinarrian zaintza lanak daudela ere ikusi dugu pandemiagatik. Ze gizarte arrakala ez du pandemiak sortu, areagotu eta bizkortu eta sakondu egin du seguru asko. Eta inoiz baino urgentzia handiago horri erantzuteko enplazamendua egin digu. Baina zaintza lanak daude horren oinarrian, eta zainduak eta zaintzaileak duintasuna ezinbestekoa dutela erakutsi digu. Ez eginda dagoelako, egiteko dagoelako baizik. Horre guztiak, erronka horiek guztiek, aldaketa globalak eskatzen dituzte. Nazio mailatik harago mundu mailako erabaki politikoak eskatzen dituzte. Baina horrek ez du esan nahi, nork bere eremutik ekarpenik egin ez dezakegunik. Eta gu horretan ari gara. Udalez udal, herriz herri, geuretik ekarpena egiten, herri honek beharrezkoa duen gizarte eraldaketan eta burujabetzan aurrera pausoak eman ahal izateko.
Garai ez egonkorretan bizi gara erabat, oso aldakorrak diren garaietan, segurtasun gabezia handia dago, eta guri ere, indar politiko bezala, badagokigu herritarrei segurtasuna emateko moduko eskaintza politiko bat mahai gainean jartzea. Nola eskaintzen zaie segurtasuna herritarrei? Nola hitz egiten diegu beldurtuta dauden hoiei? Badaude aukera bat baino gehiago. EAJ eta PSek segurtasuna berdin egonkortasuna saltzen digute. Egonkortasuna. Dagoena dagoen eran usteko falazia alegia. Eta horregatik ari dira privatizazioaren aldeko apustua mantentzen kudeaketari dagokionean. Izan adinekoen egoitzetan, izan mugikortasunaren arloan, edota azpiegituren arloan. Adinekoen egoitzetako lan gatazkan ez dute publikoki esku hartzen. Saldu nahi digute langileen eta enpresaren arteko gatazka bat dela. Eta esaten ari gara zaintzak gizarte bezala, maila politikoan erantzun politikoak eskatzen dituela eta erronka horri heldu egin behar zaiola. Eta horrek interbentzio publikoa eskatzen du. Lehen sektorea biziraupenera kondenatu dute azken urteetako politika publikoek. Eta elikadura burujabetzaz ahoa betetzen bazaigu ere, ez diogu sektore horri biziraupenetik haragoko eskaintzarik egiten politikatik. Ez PSek eta EAJak behintzat. Ostalari eta merkatari txikiei laguntza zuzenik ez diete eman, eta are gutxiago, oraingo pandemia egoerak nola utzi dituen ikusita. Eta Europako funtsak baliatu nahi dituzte bai, baina lehendik zeuzkaten proiektuei bide emateko, politika kontinuistak egiteko, erabat. Horren aurrean, proposamenak eta elkarlarenako prestutasuna jarri ditu EH Bilduk Gipuzkoan. COVID-tasaren proposamena egin dugu. Lehen sektorea sektoreko estrategiko gisa, bestelako proiektzio baterako bidean jarri izateko neurri zehatzak eskatu ditugu. Industria biziberritzeko 50 milioi euroko diru partidaren proposamena egin genuen aurrekontu ez eztabaidatzen ari ginenean. Eta zaintza eredu komunitarioa, zaindua eta zaintzailea duintasunez bizializateko eredua sustatzeko 100 milioi euroko partida proposatu genuen. Ez diote elkarlanerako luzatu dugun eskuari heldu. Bitartean, EAJ-PSren tandemak foru funtsa 120 murriztu zuen. Udal baliabideetan murrizketa ezarri zizuen. Eta hala ere, EH Bilduk gobernatutako alkatetzetan udal baliabideak lehentasunetara bideratzeko apustua egin zenuten. Diru laguntza lerro zuzenak aktibatu dituzue, pandemia gogorren kaltetu dituen autonomo, ostalari, merkatari eta sektore zaurgarrietara. Zaintza sare komunitarioak aktibatu ditugu herriz herri, voluntarioekin, menpekotasunak dituzten pertsonei eta adineko herritarrei haien beharrak asetzen laguntzeko. Osasun neurriak errespetatuta, azokei eutsi diezue hainbat herritan, eta lehen sektoreko tokiko ekoizleak lehen etsi dituzue gainera. Kultura agendarekiko konpromisoa mantendu da EH Bildu gobernatutako alkatetzetan, eta pandemiaz egin dugun kudeaketaren inguruan, partaidetzarako erabakiak modu partekatuan hartzeko eta informazioa etengabe emateko espazioak aktibatu ditugu. Lehen esan bezala, pandemiak ez du arrakala sozialik eragin, izatekotan areagotu, bizkortu eta are ikusgarriago erakutsi digu. Eta pandemiak bizkortutako beharrei erantzuteko moduan gobernatzen ari gara EH Bildutik Gipuzkoan. Baina ez hori bakarrik, epe luzerako estrategiakin ere ari gara proiektuak martxan jartzen. Trantsizio ekologiko, energetiko eta digitalizazioaren trantsizioaren aurrean, hainbat eta hainbat proiektu ditugu eskuartean EH Bilduko 54 alkatetzetan Gipuzkoan. Zuntz sare optikoak martxan jartzen ari dira herrietan. Energia kooperatibak sortzeko eraskotariko proiektuak abiarazi dira. Beste erakunde publiko batzuekin hitzarmenak eginda, Goiernerrekin elkarlanean, baina beti ere herritarrak aintzat hartuta. Digitalizazioari dagokionean urratsak egiten ari gara eta besteak beste online eskoletarako sarbidea eduki ahal izateko, horeretako udalak ere eman zituen ordenagailuak bere momentuan. Eta luzera begira esan bezala, zuntz sare optikoaren sare publikoak sortzen ari zarete. Oñatik onaro aurkeztu du aste honetan telekomunikazio operadorea. Zaintzaren erronkari ere bete-betean heldu diogu. Eneko Kernani aipatu duen. Adinekoen egoitzetako langileen egoera duintzeko eta egonkortzeko lan eskaintza publikoa antolatu zuen Hernaniko udalak. Eredu komunitariorako bidean hainbat proiektu dira eskuartean ditugunak. Zainduak etxean edo etxean bezala zainduta egon daitezen eta langileen duintasuna ere bermatua izan dadin. Beste erabateko etxe bizitza ereduak sustatzen ari gara. Zaintza eredua komunitario bihurtzen ari gara.
Proiektu horiek guztiek herrien izenak daramatzate, alkateen eta hautetxien izena bizenak, baina ez dira adibide soilak. Lan egiteko modu baten erakusle dira. Proiektu errealak dira, lan egiteko estilo baten erakusle. EH Bilduren gobernantza ereduaren erakusle dira. Eta gobernantza eredu hori udaletatik harago eramango dugu. Gobernantza eredu horrek Gipuzkoa irabaztera eta herrialdea gobernatzera eramango gaitu. Gurea ez delako politika egiteko ohiko modu bat. Gu akordioetara irekita gaude. Beti ere, herritarren onura eta ongizatea bermatzen duten akordioetara. Gutxieneko baldintza edo marra ogorri hori ezartzen dugu. Alkatetzetatik elkarlanean dihardugu. Erakunde publiko, alderdi politiko edo eta eragile sozialekin elkarlanean. Eta posiziotik elkarlanerako eskua luzatzen dugu beti ere, akordioetan herritarrak zentroan jarrita. Hori erakutsi dugu Eibarren eta Irunen udal aurrekontuei bide emateko ausardia eta ardura publikoa erakutsi dugunean. Alokairu publikoaren eskaintza bermatzeko ezinbestekoak izan gara. Gazten emantzipaziorako neurriak sustatu dira guri esker. Enpleguaren sustapena ere eginda gure ekimenez. Eta diru laguntza lerro zuzenak aktibatu dira sektore zaurgarrienei lagundu ahal izateko. Baina udaletatik harago ere, EH Bildu sujetu izateko bidean ekarpena egiten ari gara. Eta Gipuzkoan zentzu horretan proiektu kohesionatua eta egonkorra daukagu geroz eta sare zabalagoa lortzen ari dena. Zuzendaritza honen helburua bada instituzioetatik haragoko subjektuen integral bat izatea EH Bildu. Herriz herri egituratuta egotea. Eta zuzendaritza honek helburu eta anbizio handiak ezarri dizkio bere buruari, beti ere hankak lurrean izan da. Eta zuek zarete horretarako bermea. Zuek zaretelako hautetsi gisa herritarren aurrean aurpegi ematen duzuenak herriz herri egunero. Eta herrietako EH Bilduko kidegoa delako, EH Bilduko kideen zalantzak, kritikak eta kexak entzunda horiei erantzuteko lan egiten ari dena. Herrietatik eraikitako eredua delako gurea. Eta horri eutsi egingo diogu. Lan egiteko modu hori izango da hemendik aurrera ere gure modua. Kosta ala kosta. Kosta ala kosta diot, politika ez delako plaza erraza. Baina ez ginen ona gauza errazak egiteko etorri. Zuek ere badakizue, zenba gustatzen zaion gauza komplikatzea eta gauza zailetan parte hartzea eta horiek konpontzea. Eta gorantza goazen alderdi politikoa gara, mugimendu politiko sendoa gara. Guk badakigu eta besteek ere badakite. Eta horregatik jarriko dizkigute eragozpenak, oztopoak eta trampak. Izan ere, ideien borrokaren garaian bizi gara. Oso ohikoa da ideia sinpleak polarizatzea eta eztabaida antzuak auspotzea. Oso ohikoa da ideia sinpleak muturretan irudikatzea eta talka antzuak sortzea. Baina gu ez gara haiek nahi duten lokatzetan katramilatuko. Eztabaidak eztabaida gu konprometituta gaudelako. Konprometituta gaude enpleguaren sorrerarekin, industria politikekin, enpresa proiektuekin, borondate politikoa daukagu eta hori bide emateko ere ez daukagu inolako arazorik, are gehiago interes berezia daukagu. Ez diskurtsoan ongi geratzen zaigulako ez. Proiektu errealak dauzkagulako eta gure alkatetzetatik hoiek erakusten ari garelako. Horrela lan egingo dugu 2023 arte, legealdi hau amaitzen denera arte. Eta 2023tik aurrera horrela lanean jarraituko dugu alkatetza gehiagotan. 2023tik aurrera alkatetza gehiago izango ditugulako bai. Gipuzkoan lehen indarra izango garelako. Eta gu, gurera jarriko gara. Patxada estrategikoz eta inteligentzia politikoz, Gipuzkoa irabaztera.